Eta bat ez dugu jarri. Wikipedia eguna da gaur hemen, kabian, urteroko zita bihurtu da guretzako, eta, bueno, ba, wikilarientzako eta wikizaleentzako topaketa bat izan nahi luke. Aurten, goizean, proiektu, bi proiektu berrixenak aurkeztuko ditugu, batetikan Txikipedia, txikientzako entziklopedia librea, eta bestetikan gero literaturakin harreman daukan proiektu bat, bai? Zuzarekin armiarmako datuak wikidatara pasatzeko proiektuari buruz arituko galder, goizean publikora zuzendutako hitzaldi horiek nolabait proiektu berrienen berri emateko, eta arratzaldean egingo deguna da tailer praktikoa. Hurbildu interesa daukan guztiei eta hurbiltzen dian denei, ba, Wikipediako eta Txikipediako lehen pausuak ematen erakutziko diegu eta alkarrekin arituko gara editatzen. Bueno, jende asko galdetzen digu ia Euskal Wikipedia ze egoeratan dagoen. Nik usten dut, datuek erakusten dut oso osasun honean dagoela. 31. postuan gaude Wikipedien rankinean, bai? Gurea baino hizkuntza handiagoen gainetik, baina guk ere bauzkagu gure erronkak, bai? Zenbaki aldetik, kopuru aldetik, ondo gabiltza, baina orain behar dugu sakontasuna, behar dugu kalitatea, behar dugu Wikipedia hezkuntza proiektu ezberdinekin lotzea, eta hortan gabiltza, eta horregatik antolatzen dugu egun hau, besteak beste.